Bideo honetan aztertuko dugu behagarri trukakorreko multzo osoa. Badakigu bi behagarri trukakorrak izan behar direla, bi behagarri horiek zehaztasun osoz aldi berean neurtu ahal izateko. Eta egoerak, zehaztasunez neurtu ahal ditzakegun egoerak, behagarri horien autofuntzioak dira, eta autofuntzio horiek, bi behagarrien autofuntzio horiek berdinak izango direla, baldin eta behagarri horiek trukakorrak badira. Ze adierazi nahi dugu multzo oso horrekin? Multzo osoa da behar dugun behagarrien kopuru minimoa, autofuntzio horiek erabat zehaztu ahal izateko. Ze esan nahi dugu honekin? Adibidez, demagun A behagarri eta horri dagokion eragilea hauxe dugula, eta hauen autofuntzioak eta autobalioak ezagutzen ditugu. Hauek dira haren autofuntzioak eta hauek autobalioak. A hori ez badago endakatuta, hau da, autobalio guztiak diferenteak badira, orduan haren balioa ematen badugu, hau da, autobalioren bat ematen badugu, badakigu ze egoeratan gauden. Beraz, erabat zehaztua egongo litzateke. Kasu trivial honetan, askotan gertatzen dana izatez, multzo osoa bakarrik osagai batez, behagarri batez osotuta egongo litzateke. Ze harena nahikoa dugulako erabat zehaztuta egoera erabat zehaztuta egoteko. Baina ze gertatzen da endakapena badago? Demagun bi egoera ditugula endakatuak. Hau da, psi bat eta psi bi. Psi baten autobalioa, haren autobalioa A dugu. Eta psirena badugu A ere. Hori bai, beste guztiak ez daude endakatuta. Orduan, kasu honetan, A autobalioa eman da, ez dago zehaztuta ze egoera ari garen. Ze izan daiteke psi bat, edo psi bi, edo hauen arteko edozein kombinazio lineal bat. Beraz, beste behagarri bat behar dugu, endakapen hau ez daukana, egoera erabat zehazteko. Hau da, demagun, beste B eragile bat dugula, behagarrirekin lotutako eragile bat dugula. Derrigorrezkoa da harekin trukakorra izatea, ze guk nahi dugu autofuntzioak harenak eta berenak berdinak izatea, eta horretarako ezinbestekoa da trukakorrak izatea. Orduan, kasu honetan demagun, beren autofuntzio hauek ez daudela endakatuak behagarrietan, behagarrian. Eta psi bati dagokion beren autobalioa psi B bat dala, eta psi birena B bi. Eta bai, B adibidez, bai egon daitekela endakatua beste autofuntzio batzuetan. Orduan, autofuntzio hauek zehazteko, harena nahikoa ez dugun arren, beren balioa emanda, orduan bai, zehaztua izango genukeen egoera hori. Baina gerta daiteke B egotea endakatua beste egoera batzuetan, baina A ez, A esan dugunez, ez dago endakatua beste egoeretan. Orduan, haren balioa ematen badugu, B endakatua dauden egoeretan, erabat zehaztu da izango genukeen egoera ere. Orduan, endakapena hori apurtzeko, horren ziurgabetasun hori apurtzeko, kasu honetan, beste behagarri baten beharra izan dugu. Orduan, kasu honetan, multzo osoa, egoera erabat zehaztuta egon behar dugun multzo osoa, bi behagarriz osotuta egongo litzateke, eta gure multzo osoa A
eta bez osoturik egongo litzateke. Ze haren balioa eta beren balioak, autobalioak emanda, badakigu, zehaztuta daukagu, ze egoeraz, ze autofuntzioaz ari garen. Endakapenak handiagoak badira, orduan gerta daiteke behagarri gehiago behar izatea, endakapenak ez duen ematen zehaztasun hori lortzeko. Bai? Beraz, hau dugu multzozoa, behagarri trukakorreko multzozo hori.